Abeltzaintza tradizionalki artzaintzarekin lotuta egon da. Paisaiaren eta tokiko kulturaren parte izateaz gain, kontsumitzaile batzuek baloratzen duten praktika bat da. Batez ere, lurrarekin eta animalien ongizatearekin lotutako produktuak lortzen direlako. Lotura hori hobekien irudikatzen duen produktuetako bat belarrez elikatutako animalien esnea da. Esne honek nutrizio ezaugarri bereizgarriak dituelako. Eraldaketa eta bereizketa bilaketa testuinguru honetan, nekazari batzuek belarrez elikatutako animalien esnea ziurtatzen hasi dira. Larraketa egunak eskuz koadernoetan jasota. Hala ere, animaliak larreetan egoteak ez du bermatzen zenbat belar kontsumitzen duten dieta osoarekin alderatuta. Erronka horri aurre egiteko, Innogando startupak Rumi garatu du. Animalia bakoitzaren geolokalizazioa eta bere jardueraren banakako estimazioa ahalbidetzen duen gailu berritzaile bat. Gainera, gailuak animalien hainbat portaera aldaketen inguruko alertak bidaltzen ditu abeltzainaren mugikorrera. Eta hori laguntza handia da haien lana antolatzen. Nerea Mandaluniz, Neikerreko ikertzailea, proiektu honetan lan egin duen pertsonetako bat da. El dispositivo Rumi, en la variante de extensivo, lo que tiene son tres elementos. Por un lado tiene un GPS que nos dice en cada momento cada animal en qué localización está. Por otro lado tiene un acelerómetro, que es un elemento que nos estima la actividad de los animales, si están comiendo, si están rumiando, si están descansando. Y por otro lado lo que tiene es una placa solar que le da una gran autonomía y no hay que estar cambiando constantemente las baterías. Desde Neiker hemos hecho un estudio para ver el grado de precisión con el que el dispositivo estima la actividad de los animales. Neiker eta Innogandoren arteko lankidetza 2023an hasi zen bi enpresek Rumi gailua balioztatzeko elkarlanean hasi zirenean. Eta gaur egun ere jarraitzen dute elkarlanean, funtzio eta zerbitzu berriak garatzeko. Mario Roukok Innogandoko negozio garatzaileak Rumiren onura nagusiak azaltzen ditu. Innogando nace para mejorar la vida de los ganaderos. En este caso, aquí en Beial, estamos trabajando con ellos para monitorizar su ganadería 24 horas y trabajar sobre temas tan importantes como es el pastoreo, para hacer una diferenciación de productos como es la leche de pasto. También nos apoyamos en centros de investigación como Neiker, que son los que dan la visión de investigación para saber que los productos funcionan correctamente y realmente dicen lo que realmente está haciendo el ganado. Para nosotros eso es muy importante porque verifican que nuestros productos funcionan al 100% y realmente lo que dicen de Beialde es lo correcto, es decir, que su leche se produce con las vacas pastando, es leche de pastoreo. Gaur egun, Rumi hainbat abeltzaintza ustiategietan dago dagoeneko. Horien artean, Beialde nabarmentzen da. Bertan, 450 esne beik erabiltzen dute gailu hau dagoeneko. Hauen dietaren zati bat larretzean oinarritzen baita. Bere kudeatzaileak Gorka Berriok lortutako onuren berri ematen digu. Rubi nos está ayudando a diferenciarnos en el mercado, poniendo en valor la forma diferente que tenemos de trabajar con el pastoreo. Rubi es una aplicación sencilla de usar que nos ayuda a controlar el reproductivo y la salud de los animales de una forma instantánea. Y también en el proyecto La Resne nos está ayudando a certificarnos en leche de pastoreo, certificando que nuestros animales todo el tiempo que pasan fuera de las instalaciones, en los campos, en las praderas. Y luego es una aplicación que es de fácil uso y los socios trabajadores están muy contentos con ella. Ikerketa eta berrikuntza funtsezkoak dira mundu globalizatu batean lehiatzeko. Neiker, IGG+B, nekazaritzako, abeltzaintzako eta basogintzako sektorean aplikatuta.